Bueno, ba, etxeratek 15 urte bete ditu aurten, eta bueno, zoritxarrez esan beharra daukagu, ba, gure egoera eta baita gure senide preso eta ieslari politikoenak ba, berdin jarraitzen duela, ez? Bai, Euskal Herrian aldaketa asko eman direla azken urte hauetan, baina zoritxarrez guri dagokigunez, ba, egoera ba, berdintxuan jarraitzen degula, ez balimada kasu puntual batzuen gatikan, ba, okerrago jarraitzen degula, ez? Guk erabiltzen dugunean dispertsioa hitza, gauza asko sartzen ditugu dispertsioaren barruan, ez? Azken finean da, salbuespeneko legedi batek sortzen dizkigun bai guri senide eta lagun bezala urraketa pilo bat, eta baina baita gure senide preso politikoengan ere. Azken finean urruntasuna dago alde batetikan, bai presoi beraiei eragiten diena, ba azken finean ba beraien familietatikan, beraien lagunetatikan, beraien kulturatikan eta oso urrutira eramaten dituztelako, azken finean ba, desterrua suposatzen duelako, baina noski senide eta laguneri ere suposatzen diguna ba, hainbat eta hainbat kilometro egin beharra, azken finean gure eskubidea den ba, gure senide eta lagun horrekiko ba, maitasun eta lotura hori mantendu ahal izateko. Gero dispertsioa berak ere sakabanaketa bat suposatzen du, eta sakabanaketa hori gehien bat preso politikoei eragiten die, azken finean ba, kolektibotasun hori urratu nahian ibiltzen direlako, ez? Eta beraien artean ba, egoteko aukera guztiak oztopatzen saiatzen direlako. Eta kontuten hartu behar dugu, espetxe ugarietan sakabanatua daudela presoa, baina espetxe barruan ere modul ezberdinetan banatzen dituzte, ba, beraien artean ba, egon ez izateko, ez? Eta honek ere, ba, senideongan ere ikaragarrizko ondorioak ekartzen ditu, azken finean ezin degulako ba, bisitetarako eta ba, elkarrekin joan, eta ba, beti ba, banaka edo binaka edo ibili bar garelako ba, egun ordutegi ezberdinak jartzen dizkigutelako bisitetarako. Eta guzti oso horretaz gainere, lehen esan dudan bezala, azken finean dispertsioa da ba, salbuespeneko legedi hori, ez? Eta horren irudirik garden okerrena edo izango litzateke ba, euskal preso politikoetan gaixorik dauden, larriki gaixorik dauden preso horiek ez askatzean, ez? Hor ikusten da ba, benetan ba, ze gogorkeriz jokatzen duten, ez? Gero ere badaude ba, 70 urtetik gorakoena, baldintzapeko askatasunak eta hainbat urraketak ba, dispertsioak berak ematen dituenak. Bueno, etxeratek hiru lan ildo nagusi ematen ditu elkartean barruan, lehenengo izango litzateke senide eta laguneri asistentzia ematearena, ba, bai bidaietarako behar duten laguntza guztia eskaintzearena, beraien arazoak eta ba, beraien artean konpartitu ahal izateko, eta ba, bueno, ba, babes bat izateko azken finean, ba, batzen gaituen sufrimendu honekin batera ba, elgarrekin egoteko, eta elkartasun hori ere ba, ematen du etxerat elkarteak. Gero beste lan ildo bat izango litzateke informazioa, testigantza eta salaketa egitearena, bai gure senide preso eta ieslari politikoek sufritzen dituzten urraketen inguruan, baina baita geure gorputzean senide eta lagun guztiok jasaten egun guztiarengan, ba, informazio, salaketa eta testigantza horiek gizarte osoari helarazteko, eta bai gizarteak eta bai partio politiko, eragile sozial eta sindikatuek ba, bere gain hartu ditzazten informazio, salaketa eta testigantza horiek, eta egin barrekoak egin dezaten ba, benetan guztionekin amaitu ahal izateko. Eta hirugarrenik, ba, bueno, azken urte hauetan eztabaida luze baten ondoren ikusi genuen azken finean Euskal Herriaren bake prozesu honetan barruan ere ba, sufrimenduaren aitortzaren inguruan lanketa berezi bat egitea bagenuelako, ba, bai gure senidek eta bai gu geuk ere ba, sufrimendu hori jasan izan dugulako urte askoetan, eta hori ere mai gainean jarri behar delako eta rekonozitua izan behar delako, batez ere ba, dispertsioak 16 biktima eragin dituelako, eta 16 bizitza horien errekonozimentua ere behar beharrezkoa delako, eta uste degulako ba, etxera dela ba, horretarako bozeramailerik onena ez balimada bakarra.